Agunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dugu Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea, guardion. Kaixo, guardion. Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak inoizko aurrekonturik handienak bezala aurkeztu dira, entzuzen ere gastu sozialera bideratuko direnak. Zein bide jarraituko du Euskal Herria Bilduk hemendik aurrera? Bueno, lehenengoz eta behin eta hortik azizaren moduan horrela aurkeztu dira, baina ez da guztiz erreala. Igual formaldetik bada kantitaterik handiena, baina inflazioaren efektua kontutan hartzen badugu gaurko aurtengo aurrekontuak eta iazkoak kopuru berbera daukate. Are gehiago, kontutan hartzen badugu urtean zehar aurrekontuak gaurkotu egin dira, diru sarrera berriak egon direla, ba, aurten gastatu dena, dagoeneko gastatu dena, bada horren gortean, gastatzea aurre ikusten dena, baino gehiago. Beraz, alde kuantitatibo horretatik sorpresa gutxi eta arrakasta gutxi. Are gehiago, kontuta hartzen badugu, diru sarrera bereziak egon direla Europatik, malgutu egin direla gastu arauak eta beraz zorpetze gaitasuna handiago dela, eta baita ere, egoerak eskatzen digula talka politika ekonomikoak aurre kontuetan ere. Beraz, kuantitatiboki oso urrun dago gure beharretatik, fiskalitatean sartu gabe eta diru sarrera berriak indarrean sartzeko aukera aipatu gabe, baina hori importantea da. Eta gero, kuantitatiboki ez badira beste munduko gauzarik, kualitatiboki ere uste dugu oso urrun daudela momentuak eskatzen duen aleginetik eta orientaziotik. Gure ustez aldaketa garai batean gaude, eta ez da soilik EH Bilduk esaten du, Europa mailan eta mundu mailan, nik uste dut egoera horretaz begiratzen duen edonork horrela ere adierazten duela, aldaketa, ziklo aldaketa honetan, uste dugu beste oinarri batzuk jarri behar direla, etorkizun ezberdin bat eraikitzeko, orain etorkizun hori leian dagoelako, eta uste dugu guk defendatzen dugun etorkizuna da, kolektiboan, zerbitzu publikoetan eta jendearen defentsan oinarritutako etorkizun bat, etortarako aurrekontuetan egon beharko ziren ez dauden hainbat elementu, hain zuzen ere zerbitzu publiko horiek indartzeko, ezagupenaren ekonomia indartzeko eta baita ere hori guztia egiteko, baliabide nahikorik izateko, politika fiskal berritu bat izateko. Beraz, lehenengo azterketa eta bigarren azterketa batean esan dezakegu aurrekontu hauek behar denaren oso urrun daudela. Bihartik aurrera, hasiko da erronda, bueno, hasiko du erronda, hobeto esan da Azpiazu Ogasun sailburuak alderdi politikoekin, babes gehiagoren bila, nahiz eta gehiengo osoa duten, komentatu dituzun proposamen guzti horiek pentsatzekoa da mai gainera eramango dituzuela, uste duzu benetako borondatea egongo dela negoziatzeko? Bueno, deno dakigunez, egoera eta indar harremana da ezagutzen duguna, eta gobernuak gehiengo osoa dauka aurrera ateratzeko aurrekontu hauek. Baina egia da, EH Bilduren babesa, dobentsa eta abstentzioa bilatu nahi badu, mahai gainean jarri beharko dira, funtsezkoa den hainbat gairen inguruan, hausnarketak eta neurri zehatzak. Guk ere badakigu, gobernua dakien moduan gehiengoa badaukatela hori aurrera ateratzeko, eta badakigu gure eragiteko gaitasuna zein den, baina eta guztiz ere ez dugu uste momentu enten, bentsat, gai zentralen inguruan eztabaidatzeko eta keinu eta urratz batzuk eman gabe pasadaitekela aurrekontuen inguruko eztabaida. Beraz bai, guk Azpiazuri helaraziko diogu, gai estrategikoen inguruan egiturazko aldaketa batzuen proposamen bat, eta baita ere bere alako erantzuna emoteko jendea pairatzen ari diren hainbat egoera larrien aurrean neurriak ere proposatuko ditugu. Orduan uztartuko ditugu begirada estrategik hori, nahiz eta jakin negoziazio honetan bakarrik oinarria jarri daitezkela aldaketa batzuk norabidea markatzeko, eta baita ere bere alako jendea babesteko larrialdiko neurri sorta bat ere proposatuko dugu. Horietako neurrietako bat izan daiteke fiskalitate erodua? Fiskalitatea da, ez da bida guetan, pasilloan dagoen edo belan dagoen elefantea, ez? Jaurlaritzak beti esaten du, fiskalitatea ez dela ez da bidatzen lege biltzarrean, lege zorrela delako, eta eskuduntza aldun dien eta batxar nagusitako eskuetan dagoelako, baina azkenean aurre kontuen definizioa, aurre kontuen kuantifikazioa fiskalitatean oinarritzen da. Eta uste dugu, lehen aipatzen genuen, mundu mailan arroldaketa baten aurrean gaudela, eta fiskalitatea ere eztabaida gai da mundu osoan. Fiskalitateak behar duelako aldaketak garai berrietara egokitzeko eta instituzio publikoei emoteko behar dituzten elementu ekonomikoak
ba, bueno, jendea babesteko, zerbitzu publikoak indartzeko, eta baita ere politika ekonomiko proaktiboak egiteko norabide egoki batean. Beraz, gu bai, fiskalitatea inguruan neurriak eskatuko ditugu, eta pentsatzen dugu edo zein eztabaida aurrekontu eztabaidatik zindela atera gai hau. Jaurlaritzak dio ez dela momentua fiskalitateari buruz eztabaidatzeko edo erabakiak hartzeko, baina deflaktazioa bai neurritzat hartu du. Bai, lehen komentatzen genuen moduan, Jaurlaritza beti baloiak despejatzen ditu eta esaten du hezkuntza ez dago bere eskuetan, baina de facto bakigu zein den Euskal Herriko mapa politikoa edo EAEko mapa politikoa, bakigu instituzio guztiak momentu honetan, EAJaren kontrolpean daudela eta bakigu ere lidergoa Urkulluna dela eta lehendakariarena dela, eta zuk ondo esan duzun moduan, hainbat neurri Urkulluk ikusi duenean, ba, salmenta politiko edo komunikatibo hona zukala, ba, berak zuzenean iragarri ditu, nolaiteko hezkuntzan banaketa hori alboratuz, ez? Guk orain pentsatzen dugu Jaurlaritza dago gokiola plano ezberdinetan herri honen lidergoa garatzea eta fiskalitatea ez da edo nolako gaia, beraz, uste dugu Jaurlaritza badaukala, juridiko bada ere, ez bada ere, eta azken erabakia beste formulazio batean gauzatu behar bada ere, baina badauka politikoki erantzunkizuna fiskalitatearen inguruan eztabaida lideratzeko. Eta esaten genuen moduan, momentua bada, inoiz baino gehiago, eta eztabaida irekita dago mundu guztian, enpresa handienetekin eskandalagarriak, eliten inguruko edo eliten eskuetan aberastasunaren konzentrazioa, gehiengoen pobretzea mundu mailan emoten ari dena, neurri handi batean fiskalitate injusto bat horren atzean dago, paradisu fiskalitatik hasita, esentzio fiskalak, elusio fiskala, presio bajuegia eta bar eta bar. Orduan, eztabaida fiskala momentu honetan bolo-bolo dabil toki guztietan eta Euskal Herrian ere egon behar dut derrigorrez. Aberastasunaren banaketa edo betosan da erosa almenaren galera ez gertatzeko fiskalitatea egon daiteke alde batetik, baina soldaten gaia ere badago mahai gainean, hainbat enpresa ari direlako hitzarmenak negoziatzen eta soldaten gaia, soldaten igoera izaten ari delako negoziazioen puntu beroena. Ela sindikatuak atzokoan txosten bate atera zuen eta zioen, ez, inflazioaren gordinenaren aurretik ere erosa almena galdu dutela Hego Euskal Herriko langileek, hain zuzen ere 14.000 euroko galera 2008-tik 2020-ko bitartean, zer dago honen atzean? Ba, mundu mailan aberastasunen konzentrazio prozesu bortitza eman da, azken urteotan eskuina ideologikoki nagusi izan da, garai batean pentsamendu bakarra deitu zena inposatzea lortu zuen, eta horren ondorioz etorri dira bi karrietatik neurri oso atzerako, alde batetik lehen itxegin dugun fiskalitatea arloan, aberatzek gero eta zer da gutxiago ordaintzen dute, eta zergetan ordaintzen den diru kantitatea mendebaldeko gizartetan eta mundu osoan orokorrean gero eta txikiagoa da, baina baita ere errentan banaketari dagokionez, soldatei bideratzen zaion zatia gero eta txikiagoa da. Elak eman ditu datu horiek, baina orokorrean barne produktu gordina berosotasunen hartzen badugu, zati badua kapitalera eta beste bat langileentzat soldaten bidez, eta langileentzako zatia azken urteotan murriztu egin da. Klaro, hor egon dira legedi batzuk patronan aldekoak espreski egin direnak, eta hor egon da ere patronal bat babes politikoak duena, eskuinaren babesa duena, politika atzerakoia horiek bultzatzeko lehiakortasunaren izenean, eta barrez, orduan argi daukagu langileei dagokiela lehenengo instantzia batean, baina baita ere instituzioetan eta arlo politikoan lan egiten dugun guztion partetik ere hori babestu egin behar da, artikulatzea borroka bat defendatzeko beraien partea, beraien zatia, beraien aberastasuna, sortzen den aberastasunaren zati proporzional eta egokia disfrutatzeko eskubidea, ez, ikusi dugu azken urteotan hori ez dela gauzatu, eta pentsatzen dugu, borrokaren bidez horri buelta eman beharka zaiola. Hainbat sektoretan izan ere daude mobilizazio eta grebak, KPI-aren araberako soldata igoera hori eskatzeko, esaterako adibide bat besterik ez da Bizkaiko Metalgintza, gaurkoan dutelako bilera erabakigarri bat FEB-en patronalarekin sindikatuek, ez dakite nola eskatu daiteke korapiloa? Bai, badirudi, arratzalde honetan dagoela bilera bat eta horren arabera langileek iragarri dute akordio egonezean berriro ekingo diotela greba jardunaldi batzuk burutzeari, ez.
ba aurreko lan hitzarmena sinatzeko ere Bizkaiko Metalean borroka gogorra eta eredugarria burutu zen eta badirudi ba hori dela euren patua, ez? Patronala gogor dago arlo honetan eta orokorrean azken urteotan patronalari politikatik eman zaio eskatzen zuen guztia maila guztietan eta bueno, harrotuta dago, gogortuta, gotortuta eta gogortuta dago eta horri aurre egiteko ba bueno, pulso bat aktibatu egin da, ez? Zorionez Bizkaiko Metalean bai aurreko negoziazio prozesuan, bai oraingoan artikulatu egin da borroka nahiko zabala, bueno, ez daude sindikatu guztiak bateratua, baina bueno, guztiak bentsat aldarrikapen antzekoen inguruan artikulatuta daude, eta espero dugu deseagarria izango zen arratzaldean akordio batera heltzea, baina hori ez bada, bueno, espero dugu aktibazio eta mobilizazioaren bidez dagokiona eskuratzea, ez? Azken finean bueno, zuk ondo esan duzun moduan, ba barne pro, markatu inflazioaren efektu zuzena da jendearen pobretzea eta bueno, hori ez bazaio buelta emoten, ba efektuak ba langileok pairatuko ditu, ez? Alde horretatik guk instituzioetatik ere saiatu gara ba behin eta berriro inplikazio politikoa aktibatzea, baina Urkulluren entzuna beti izan da ezezkoa, ez? Bera neutralitate faltzu bat aldarrikatzen du, ose, azkenean kasu honetan neutrala izatea da posizio indartzuena daukanaren alde egitea, hau da patronalen alde egitea, guk eskatzen dugu Jaurlaritza aktibo bat langilei dagokion soldata igoerak aldarrikatzeko eta baita ere gure esparruan soldata minimo egokitu bat akordioen bidez, ez bada posible juridikoki, baina bai alden arteko akordioen bidez erdiesteko borondatea eta esfortzua egitea, ez? Baina pasibitate horren atzean gure ustez izkutatzen dena da Urkulluren eta EAJ-aren gobernuaren lerrokatze argi bat patronalen interesekin. Hain zuzen ere bizi dugun inflazio handiaren kausa nagusienetako bate izan daiteke ba gerraren ondorioak, Ukrainako gerraren ondorioak, bestelako bakausa batzuk dauden arren, eta honek ere, ez, ekarri du mahai gainera, berriro ere, nola egin transizio energetikoa, zineratara bideratu, ez, aldaketa hori. Euskal Herria Bildutik zein da zuen proposamena? Bueno, gu proposamen integral bat artikulatzen ari gara eta iragarriko dugu datozen asteotan, baina aurreatu daitezke elementu batzuk eta ja dagoeneko gure posizio politikoaren publikoa aparte direnak, ez? Gure ustez hiru dira elementu nagusiak transizio energetikoa egiteko. Bat nahiko partekatuta dago dagoeneko gizartean eta mundu mailan, eta da energia berriztagarrien aldeko apostua. Gutxi gora bera eta trampazkorekin, baina gutxi gora bera denok diskursoan pentsat energia berriztagarrien aldeko apostua egiten du, baina badu beste bi elementu batzuk hain partekatuak ez direnak agian. Alde batetik energiaren konsumoaren murrizketa, eta argi dago gehiegi gastatzen dugula eta hori ez dela sostenigarria, beraz murriztu egin behar dugu gure energia konsumoa eta hortarako azterketa sakon bat egin behar dugu gure gizarteetan nola erabiltzen dugun energia eta nola egin dezakegun hori dezente murrizteko, eta hirugarrena da energia ekoizteko eta merkaturatzeko sistemaren aldaketa bat ere bat eman behar dela, ez? Gaur sistema oligopolistiko batean murgilduta gaude eta horrek zailtzen du jendearen erabilpena eta erabilpena presio, zentsuzko presio batzuetan, ez? Orduan nik uste dut hiru elementu horiek mai gaina jarri behar dela, energia berriztagarriak, kontsumoren murrizketa eta sortu eta merkaturatzeko sistema oligopolistiko batetik sistema komunitario batera pasatzeko neurriak. Hor egongo ziren proposamen nagusiak edo idei nagusiak. Erronka ez da makala, ez, eta Ukrainako gerrak ba azaleratu du zen nolako menpekotasuna dugun baita ere energiaren alorrean, Euskal Autonomia Erkidegoan ba kontsumitzen den energiaren gehiengoa kanpotik datorrelako. Bai, eta horrek izpionen arrean jartzen gaitu. Edo egiten dugu apostu propio bat, kontrasanan, aurrera egiteko energia berriztagarrien bidez, konsumitzen dugun energiaren zati bat bentsat ekoizteko, edo jarretzen dugu kateatuta erregai fosilekiko menpekotasun horretan, ez? Eta askotan esaten dugun moduan, konponbide honen garaia pasatu da,
krisi baten eta larrialdi egoera baten aurrean gaude, da horrela hitz egiten du espreski, larrialdi klimatiko baten aurrean gaude, eta gainera larrialdi klimatiko orokor horri gehitzen zaio krisi geopolitikoa eta erregai fosilen inguruko gatazka guztiak, ez? Azkenan finean, Ukrainiako gerrak mai gainean jarri duena da, ba, talka geopolitiko bat, baliabide natural guztiak, ez horiek erregaiak, mugatuak direlako, eta bueno, ba, leia artikulatzen ari da, bloke geopolitiko ezberdin artean, mugatuak dauden baliabide horien eskuratzeko aukeren inguruan, ez? Orduan, guk uste dugu, guk etxeko lanak egin behar ditugula, eta batzuetan ez da erreza izango. Sakrifikatu beharko dugulako, zeo zer, lortzeko guk hemen ere, energia berriztagarrien ekoizpen minimo bat. Eta ez dugu hitz egiten autosufizientzia energetikoaz, hori oso konplexua izango zelako, baina lurralde oso txikia eta energiaren konsumo oso altua daukagulako, gainera lurralde industriala garelako, baina bentsat gure erantzunkizuna da gure beharren zati importante bat azetzen saiatzea energia berriztagarrien inguruan. Eta hor dago, ez da bidea irekita, nola egingo dugun hori kalte txikiena sortzen gure lurraldean, eta nola egingo dugun hori betiko enpresen kontrolpean egon gabe, eta energiaren produkzioa eta kontsumoa eta eskuragarritasuna demokratizatzen, ez? Hori da erronka. Hori ze energiari dagokionean, baina testu ingurua, bizi dugun testu inguru historikoa konplexua da, inflazioarekin, aipatu dugu lehen gaien eskazia ere badagoela, gizarte desparekotasunen handitzea besteak beste, arazoak globalak dira. Euskal Herritik horiei aurre egiteko zein modu dago? Ba, nik uste dut, importantea dela asmatzea azterketan, ez? Askotan politikan historiko hitza erabiltzen da eta desgastatzen da eta galtzen du bere benetako esan nahia, baina uste dut une historikoetan gaudela, ez dut uste kapitalismoaren amaieran gaudenik, baina bai, behintzat kapitalismoaren aro baten amaieran, ez? Sovietar Batasunaren erorketa sortu zen munduko orden berria ditu zen, globalizazio neoliberala, 30 urteko ziklo bat izan da, eta hori amaitzen ari da, eta begi biztan dago, ez dago mundu unipolarra, multipolaritate batera pasatzen ari gara, eta transizio ezberdinak emoten ari dira, gehienak era gatazkatsu batean, transizio energetikoa, transizio teknologiko bat ere bai, transizio geopolitikoa, gu mai gainean jartzen dugu ere, transizio errenten banaketan egiteko beharra. Zer egin behar du, ba, ondo irakurri, ondo ulertzea, transizio horietan beti pulsoak artikulatzen dira, interes kontrajarriak mai gaineratzen dira, eta alde bakoitzak egin behar du indarra, inteligentziarekin ere bai, ba, bueno, idazten ari den etorkizun hori gerturatzeko euren interesetara. Gure kasuan, ezkerreko interesa dira jendearen interesak, ez dira interes pribatuak, ez dira enpresen interesak, orduan guk eragin behar dugu momentu enten, publikotasuna eta kolektiboa dena defendatzeko, zerbitzu publikoa defendatzeko, fiskalidade justuagoa defendatzeko, gure planetaren sostenigarritasunarekin, bateragarriak diren politika sozioekonomikoak garatzearekin, zaintza arloan ere irautza bat emoteko, en fin, transizio momentu enten, bueno, indar gehien egiteko gaitasuna daukana, marrastuko du etorkizun hori bere neurrira, ez? Orduan, deitua gaude, hor partaide izateko, justu politikoaren garaia dela, politika kolektibaren garaia dela, eta erantzukizunez jokatzeko momentua dela. Askok Ukrainako inbazioa dute bizi dugun egoeraren abia puntu, baina ez dirudi, ez? Gerra gelditzaren aldeko diskurtsoak ailentzen ari direnik. Ez, argi dago, alde batetik Ukrainiako gerra arrazoia baino da beste ondorioetako bat, gatazka geopolitikoaren ezinezkoa izango zen horrelako gatazka bat duela 10 urte egotea, indar harremana mundu mailan oso ezberdina zelako. Eta, bueno, momentu enten, eta krisi garai honetan, agertzen dira fenomeno berriak, ez? Gramsik beti esaten zuen, krisi garaiak zirela, zaharra oraindik hiltzen ezenean, baina berria oraindik jaio gabe zegoenean, hori zen krisi momentua, eta esaten zuen ere momentu enten monstruak sortzen zirela, ez? Momentu horretan gaude, eta erantzunkizunez jokatu behar dugu. Besteak beste, zuk aipatu duzun moduan,
lehen gerraren bidez adierazten ziren hainbat konfrontazio batzuk orain gerra bide hartu dezakete eta soilik Ukrainan, ez? Orduan armagintzan eta belizismoan eta militarismoan oinarritutako nazioarteko harremanen aurrean egotearen arrisku bizia daukagu, beraz deitua gaude transizio hoien guztien artean ba diskurso antibelizista eta bakearen aldeko diskurso bat egiteko. Oso paradoxikoa da momentuaz, batzuk beti aldarrikatu dute bakea teorian, baina orain armagintzan eta armen aldeko diskurso sutsuak mantentzen dituzte, eta beste batzuk bagara bakearen eta negoziazioaren eta elkarrizketaren aldeko deia egiten dugunok, ez? Baina hau ez da gauza puntuala izango, ez da soilik Ukrainare lotutako gauza, baizik eta ziklo historikoaren ezaugarrietako bat izan daiteke, kontrakoa ez badugu defendatzen eta gauzatzen lortzen, ez? Den zuzen ere bizi dugun momentu edo ziklo honetan geratzen da baikortasunerako tarterik. Bai, hala da, behartuta gaude gainera, ez? Alde batetik esaten nuen moduan, etorkizuna ez dagoelako idatzita, idazteke dago, eta frustrazioa sortzen bada, inhibizioa sortzen bada, eta bakoitza bere etxera baldin badoa, badakigu nortzuk ez duten hori egingo, eta nortzuk interesu handia dauzkate, partai esateko eta etorkizun hori eraikitzaile esateko, eta hain zuzen ere dira gehiengoen kontra interesak dauzkatenak, ez? Guk EH Bildutik azken boladan termino bat atera dugu edo jarri dugu mahai gainean, eta da itxaropen aktiboa. Ba noski, gelditzen zaigu itxaropenerako tartea, esango nuke itxaropenerako beharra, baina itxaropen hori izan behar du aktiboa, eta hau ez da baikortasun abstrakto bat, hau ez da resignazio aldarrikatzea, hau da itxaropena bai, baina itxaropena eraiki dezakegulako denon artean etorkizun hobe bat. Eta itxaropena bada momentu enten konpromisurako deialdi konkretu bat, ez? Eta hori da jendeari eta gizartari trasladatu nahi diogun mezua, besteak beste azararen amabian, ez zuzen ere larun bat honetan, egin dodeitu dugun mobilizazio haundien, ez? Abante, aurrera esan nahi diogun jendeari, baina denon artean. Inolaz ere politikatik aldentzen, inolaz ere delegatzen, inolaz ere etxipenean erortzen, baizik eta politikan konpromiso aktiboak sustatzen ustut, politika onaren garaiak direla. Ba, Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin amaika telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte.